gu ere kantari gabiltza. Apainati! Omegako titulaisa joko izan gute zoi. La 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 la. La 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 la. Ez gazarri. Goienez zuloa xoia. Zarramarra emungitzat diruan eta etxo grazia puntua ekiten. Oin, fan hemendik kendune paetit ekarri ganazko programoan, me cago en la puta. Vale, saiatu gunez. Nire representatiera, taldeon praktiketako mutikoa. Apa, ni goi ere. Itxixok enotakin, ze itxixok freska motzetan. Goiena oso gaizki xabek. Kantarik behia etxok funtzionarien, tio. Lasai, nixakoa soluzio. Libre zauz? Zuele biharren gauz. Baina da. Goiene, txikote. Nik etxetak ezin eskura duten. Tranquil, arazoa Xaku. Xaku berdadoriztia, egiturik ez. Nik asteburuan kuadriako bazkaitxea dago. Kari kafe. Ez izan behai, baina igual ideia dago. Zer dorkau? Zukalda izezinok izan argala? Zukaldei pototu da bitxut? Lasai, hemen haure. Ez dokala ezin hau? Kristonak! Horre sartzen du hemen eta kozina kreatiba egin du. No. Zer dorkau? Bisa paure honek etxixei makarri putatzuk egiten bez, emutexo gau pasa zatzakela. Entzudok zesanxak entzuri mal honek. Bai, ez usuat. Baxe isa zen goxa. Kasola zarte goxa. Zela xera da zintu landiak. Menuen azkenean plana daketatzen da. Aire, eta zen bizu da? Ia izatekoa! Zexago guaz gaiteko, ba? Okela, gixakua.